Euskal Herria Bildu, Euskal Herriko bestelako eragile sozialekin batera, TTIP akordioaren inguruan, Europar Parlamentuan, Europar Legebiltzarrean, gu taldeak antolatutako jardunaldietan izango da. Akordio hau eraso larria da, pertsonen zein herrien kontrakoa, eta merkatuen neurriera egindakoa, izan ere beren interesak legeen jainetik jartzen ditu. Eta Euskal Herria Bildutik, uste dugu erantzun irmoa eman behar diogula. Erantzun bateratua, pertsonen eskubide guztiak eta burujabetza babesteko. Europako gainerako herrien, herriekin batera, aurre egin behar diogu TTIP itunari. Eta horretara doa gure bidaia. Erresistentzia koordinatzea, proposamenak adostea, askatasuna eta justizia nahi duten pertsona guztientzat.